Jaun Andreok, ongi etorri izan zaitezte Azkuna zentruaren izenean Gutun Zuria Bilboko letren nazioarteko jaialdira. Bienvenidos, bienvenidas, once again, welcome to the Bilbao International Literature Festival. En esta edición, y como ya recalcábamos el primer día, la palabra trasciende, traspasa esa frontera. Hitzek orrialde mugak zerkatzen dituzte, elkarrizketak sortuz beste arte diziplinekin. Horixe frogatu du behin ere Gutun Zuriak, tailerrak, elkarrizketak, topaketak, sortzaileekin, literatura aretoa, irratia, erakusketa, kontzertuak, hain zuzen ere soinua eta hitzak uztartuz, gozatu egin dugu eta horretan jarraitzen dugu konplizitate handiz eta zuen parte hartze ezinbestekoaz aipatzekoa da berriro ere. Gaur, itxi egiten ditugu elkarrizketa hauek Iñaki Estebanen estutik bera izan da zuzen ere aholkularitako bat eta Enrique Vilamatas eta Alicia Kopfekin egongo da. Titulu honekin abismoa esploratzen duten hitzak ezabatu egin dute artearen eta literaturaren arteko muga amildegia esploratzen duten irudia gogorarazten dituzuegu 9etan liburua sinatuko dituzela eta noski Rafael Lechauskiren kontzertua izango dugula gero. Vilamatasek dio, artistak direla idazleak eta berreraiki egiten dutela irudiekin haien autobiografia. Zaila da horrelako beste idazle bat aurkitzea, zeinak oso modu naturalean ezabatu dituen artearen eta literaturaren arteko mugak. Alicia Kopf, artista, irakaslea, idazlea da diziplinan hitza eta berari esplorazioaren kontzeptua interesatzen zaio. El hermano de hielo, eleberrian, hain zuzen ere, literatura eta artearen arteko harremanak investigatzen ditu. Iñaki Esteban filosofoa, irakaslea da, hainbat sari jaso ditu, baina batez ere kazetaria da, eta gure gidire. Y un fuerte aplauso. Aún hoy, en la media luz de esta mañana que nace, oigo las risas del Gaur, sortzen ari den goiz honetan, ireganaren itzalak etortzen zaizkit, eta gororazten didaten Rainer nire anaiak Bartzelonan egin zuen monologoa. Esaldi hauek guztiek, bazirudien omenaldia egin nahi zietela irakasleen fluxuari, eta eskubritu nuen sarritan oso urruti izodela jeinu horien gandik, baina hala ere oso ongi sintetizatzen zutela bere estilo literarioa, eta agerian uzten zituztela estilo horren akatsak eta bertuteren bat. Etengabeko aldaketak ikuspegietan, doinuetan, modulazioetan, hainbat ritmo eta intentsitate eta timbrena hasten ziren, baina nire gana nolabaiteko modu lausotuan eta kulunkatgarrian iristen ziren, beti ere ez gai baitzen hitzekin komunikatzeko. Hala ere, nolabaiteko argitasun puntuak ere bazeuden, eta berak ere esaten zidan, inoiz helburu bat bete beharko balu, bere burua programatu beharko lukeela. Behin ere, ondorioztatu duzuen, Izaki Gailenduek menderatutakoekin egiten zutena izugarria zela, baina baita ere antzekoa izugarria zela eta alderantzizkoa ere dena azken batean. Ere, behin esan zuen, etorkizunean, inork denea aldatzen zuenean, bere nortasuna ahulduko zuela. Eta pentsako esan zidan, moloi galduta.
Edo esan zidan ere, gaizki ulertu ez banion, idaztea bazela nork bere burua justifikatzea, inor justifikaziorik eskatu ez dizunean, eta horrelako justifikazio bat horrexegatik barregarria zela. Edo esan zidanean literatura maite zuela, liburuak egileak, eta hori zela bere mundua, baina aldarrikatu egin behar zuela, idazle horietatik guztietatik, gustatzen zitzaizkionak eta ez, miresten zituenak eta ez, oso argiak zirela uste zutenak edo tentela zirenaren planta egiten zutena. Sinesten zutenak, ez zuten sinesten txantajea egiten zutenak, eskaleak, esaten zuen haiekin guztiekin, haiengatik guztiengatik barre egiten zuela. Rainerrek esaten zuen irakurle guztiok, hau txiki bat esaten duena baita ez erare. Primero, aparecieron icebergs tabulares flotando. Taula moduko izebergak azaldu ziren auzoko igerilekuan. Alikatatuaren atzean, narbal adarrak. Urkloratuan nik izotz zurizko espala bat hartzen nuen eta ondoratu eta aterarazi nuen. Amets bat aurrerago, Parisko Orseien, Degasen dantzarien tutu urdinetan, ikusten nituen kasko polarrak. Eta ikasi nuen artiko hitza Artosetik datorrela, barkatu hartzaren gandik gertu, eta Antartiko Antartosetik, hartzak ezagoen lekua, pinguinoak daude bertan. Hau da, poloetan, ere, iparrorratzak galdu egiten direla. Iparraldea, erreferentzia puntu mugikorra da. Poloetan lurra ere mugitu egiten da. 20. mendeko esploratzaile polarrak mistikoak ziren sangrialaren bila zebitzan. Joseph Conradek esan zuen haien nahiak oso aratzak zirela, baita poloetako airea bezain aratzak ere. Baina gizon horiek bestekoen atzekoagoak ziren uste duguna baina gehiago. Hain bizitza arriskuan jartzen zuten, baina akatsa sartzen zituzten, egiten zituzten, inbiria izaten zuten, eta azken batean asko dira hil direnak besteek ustez ikusi dituzten lekuak zanpatuz. Baina uste dut badela hau gertakizun oso interesgarria, gertakizun sinestezina dira askotan, eta gizon baten hitza bestearen aurka jartzen da azkenean. Eta nik ere zerbait bilatzen dut nire iceberg estudioan, txuria da eta ez du berogailurik, puntu imaginario bat ez ezaguna eta horrexegatik magnetikoa guztiz. Gabon, jaun Andreok, lehenengo galdera da, zer da matxoagoa? Sumendi bat edo izeberg bat? Buenas noches a todos, gracias. Gabon guztioi, mila esker berriro, gutun zuriko azken gabonetara etortzagatik. 12. edizioa da, berezia, aurtengoa, 2 zati dituelako, edo behintzat zati hau osatu egiten delako erakusketaren zati batekin. Eta muga lausoak egoten dira, asmakizunaren, dokumentuen, denaren, dirudienaren artean, hor behean dagoen guztiaren artean, eta goian dagoenaren artean. Idazle hauek gonbidatu ditugu, Enrique Vilamatas eta Alicia Kopf, eta Alicia aurkezpenean entzun dugun bezala, artista ere bada, idazlea da, berak erakusketak egiten ditu, pare baten egiten du erakusketa, eta gero materia hori liburuetara eramateko, El Hermano del Hielo da azkeneko eleberria, horko zati bat irakurri du. Eta Enrique Vilamatas esango nuke dela gure inguruan arte garaikidari arreta gehien jarri dion pertsonetako bat, eta estrategia oso onak baliatu ditu arte garaikidaren baitan. Tituloren bat gogoraraziko dut.
Marinbaz Elektriko, adibidez, bertan Dominico González Fosterrekin zuen harremana aipatzen du, Frantziako artistarekin, Sofikalekin duen harremana, artista kontzeptual frantsesa zen ere bai. Eta badago gauza bat ez nuke esango ustekabekoa izan denik, baina badago afinitate bat idazle hauen artean, eta deigarria gertatzen zait adibidez nola Lila Matasen idazkuntzan arreta jartzen duten idazle askok, eta badakit idazle gazteek ez dituztela askotan bilatzen erreferentzia klasikoetan, kanonikoak diren horietan. Baizik eta agian, Mila Matas bezalako norbait hain berezian. Nola ikusten duzu elkar? Nola ikusten duzu Alicia Enrique eta alderantziz? Zuk nola ikusten duzu Alicia Enrique? Bai, nire ustez, aita literarioa bilatzen dituzunean, zuk zabaldu nahi dituzun ateak zabaltzeko gaitasuna dutenak bilatzen dituzula, hori batetik. Eta bestetik iruditzen zait, orainaldiarekiko konpromisoak egiten duela aldaketa, eta zentzu horretan Enrique ez da soilik aita literario bat askorentzat, ateak zabaltzen dituelako, baina baita ere konpromiso bat duelako orainaldiarekiko, gertatzen denarekiko, artearekiko, horrekin duen konpromisoarekiko, beti da egunerokoa zentzu horretan, eta uste dut horrek eragiten duela hain zuzen ere zuk esaten duzuna. Bai, nik esango nuke jakimina desesperazioa bultzatuta mantentzen dudala, ez da? Baina nik nire bizitzari begiratzen badut beti ikusten dut zer errepikatzen zen, eta nik alaitasuna mantentzen dut, batean ona iruditzen zaidan horren aurrean. Ez dakit, ni ezer azaltzeko gain nahi zen, baina ni benetan oso erraz entusiasmatzen naiz, gogoa azkar piztutzen zait. Eta Germà d'Agel, ni katalanezko bertsioa irakurri dut, eta ez dakit nola izan zen, nik irakurri nuen, Aliziaren lehenengo liburua zen, ez genuen elkarra ezagutzen, nik erosi nuen, irakurri nuen, izugarri gustatu zitzaidan, eta orduan liburuari buruzko zerbait idatzi nuen. Asko gustatu zitzaidan nola nahasten zuen modu bitxi eta interesgarrian, bere intimitatea, eta berak seguru hobeto azalduko duela, baina anai autista batek bizitzarekin duen harreman hotz hori eta espedizio horiekin, eta ez ezagunarekiko espedizio horrekin, eta uste dut hor nahasketa iraultzaile bat dagoela, ez da, benetan ziragarria izan zen, azkarrei itzuli zen, gaztelaniara, eta uste dut gero egin direla 7-8 itzulpen gehiago. Eta badakit oso erreseina onak jaso dituela, eta ez naiz harritzen. Ez naiz harritzen, benetan liburua oso interesgarria da. Una bruma insensata liburuaren zati bat, irakurri duzu, ez da? Nik irakurri dut, eta Hijos sin hijos, zure liburua gogoratzen ari nintzen, ere, bai. Ni zintzo mantendu naiz liburu horretara, ni ere semerik gabeko semea naiz, ezta? Baina seme literaria bai duzu, ezta? Paradoxikoa da. Bai, pertsonaiek ez dute seme alabarik, eta bizi dute giro politikoa, giro soziala, modu haserretu batean, nolabait,
pertsonaia horiek, Peter Hankek aipatzen zuen, El peso del mundon pertsonaiari erantzuten diote nola baitez, Parisi dabil eta irakurtzen duenean Greziak gerra, deklaratu diola Txipreri esan zuela, hau izorramendua. Zergatik, beretzat hori ingenientzia bazalako, ez da? Bere bizitza dagoeneko komplikatuan, ez zuen denborari beste gauzetan aritzeko. Izorramendua, nik hori esatu norbaitek etxean telebista pizten didanean, ez da? Alicia, zure liburuaren sarrera hori irakurri duzu, El hermano de hieloren zati hori, esplorazioak, esploratzaileak, iparpolora joaten zirenak, egopolora joaten zirenak, eta hor sartzen dira ere mistifikazio horiek, ez da? Lehenengo orrialde horretan bertan agertzen dira. Irudi bat dago, Frederick Cooken irudi bat, gailur batean, agertzen da lehenengo esploratzaileetako izan zen, eta horran ematen da, faltsua zela. Eta zuk hain zuzen ere horri buruz hitz egiten duzu, ezta? Dokumentua eta fikzioa dokumentuaren baitean. Bai, aipatzen duzun irudi hori, ez da Frederick Cookena, berak bere burua azaldu zuen denda txiki batekin, bi nuitekin, laune batean, Robert Peary izan zen bere lehiakidea hain zuzen, agertu zena baliabide edo bitarteko askoz, bitarteko gehiagorekin, jende gehiagorekin, eta eszenografia bat sortu zuen, konkistarena, gailur bat, bandera bat, eta kontuan izan da poloa nahiko laua eta zuria dela, ikusezina argazkietan, ez da? Hori sortzeak imaginarazten digu aurreko estena zeinetan enbakizon ari ziren ondarrezko gazteluak egiten, baina lurrarekin kasu honetan, ez da? Eta horren atzean, eta liburuan hain zuzen, ikertu egiten da, irudia poloko espedizio horietan, 1922ko horietan. Eta hori bat dator teknika argazkigintza eta zinematografia teknikekin, beraz badira ere laborategi bat, irudien laborategi bat, eta irudia bera, bada konkistatzeko neurria, ez dago inor zai poloetan, lehenengoan neurri izango den ikusteko zain. Batzorde batzuk aztertzen zuten ea zein dokumentu ziren egiazkoak, ez? Txantxa da, fotomontaketak ikusten ditugu, Frederick Cooken adibidez, muntaketa bat egon zen, aurretik beste gailur batean, zailagoa zelaren itxura emateko. Kontakizunetan ere fikzioan hasten zen, hain zuzen ere bere lehiakidearenean, ikusi zen zati batzuk Jules Vernerena zela. Beraz, errealitatea fikzioan nahastu egiten ziren poloen konkistan, eta hori benetan txundigarria da, ez da? Irudia kontakizuna bada ere historikoa azkenean, eta hori txundigarria da, gero egiazatu zen, bietako bat ere etzela iritsi, baina bitarteko gehien zituena izan zen garailea lehiaketa horretan, gailur bat zuena kontrapikatu oso polit batean, gainera beltza zen bakarra eta hori gakoa izan zen konkista horretan, eta ez zioten utzi argazkian ateratzen, oso koherentea irudien itxura txuri horrekin. Baina zer nahi zuten bere, zer da, loria lehenengoa izatea poloetara heltzen, niri hain zuzen ere galdera hori iruditzen zait txundigarria, ez da, eta galdera horrek bultzatuta egin nuen aurrera ikerketa honetan.
pertsonala da, baina baita ere akademikoa, horrela esan nahi badiozue. Nik bulkada hori sentitzen baduzuk ere Enrique pentsatzen de sentituko zenuela, artistok, idazleok zurian bidea bilatzen ditugu, zergatik gizon batzuk unijaken batean, bitarteko mekanikorik ez zegoen erabaki zuten lekua konkistatzea. Onura gabeko lekua konkistatzea, ez da Amerika konkistatzea bezala, urrea omen zen, orduan lortzen zena. Imaginario visual eta mitikoa sortu zen poloen inguruan, eta horren jatorria da Franklinek 1855 gutxi gora bera abiarazi zuela hain zuzen hiperpolo magnetikora heltzeko lehenengo ahalegina, interes komertzialek bultzatuta. Iparrek mendebaldeko bideak bi puntu lotzen zituelako eta bazegoelako nolabaiteko interes geoekonomiko bat. Porrot egin zuten eta haren alargunak sekulako kanpaina egin zuen bere senarraren gorpuzkiak biltzeko, hor sekulako heroi eta imaginario publizitateko bat sortu zela. Eta hor mundu mailan hasi ziren lehia horretan ea nork lortuko zuen, ea nork izango zuen ahalmenik handiena, eta beraz nork lortuko zuen hori. Arrazoia, etzen etekin material bat, baizik eta epikaren eta konkistaren imaginario hori. Enrique realitatearen eta fikzioen hartako ambiguotasun hori argi ikusten da, ez? Zuri gonbidapen bat egiten dizute, Martinez eta Dokumenta Amairuko beste komisarioak, gonbidapena egiten dizute, zuk idazle bezala, ikusgai jar dezazun zuen lan, ez da, bai gutxi gora bera, azalduko diguzu, ez da? Benetako arrazoi bat dago, eta zuk horretan oinarrituta esaten duzu reportaia eleberritu bat egingo dute, ez da? Edo alderantzizkoa. Ez, nire asmoa etzen eleberri bat egitea. Txus Martinezek nirekin elkartu nahi zuen, ez nuen ezagutzen elkartu ginen, eta esan zidan, Kasteleko dokumentarako urtebete falta zela, eta pentsatu zuela hainbat idazle jartzea 15 egun, bata bestearen atzetik 15 egun, Kaselen zegoen jatetxe txinatar batean, eta niri iruditu zitzaidan, bideia hori oraindik eratzen ari zela, eta informazio osatuagoa helduko zitzaidala. Baina denborak aurrera egin ala gonbidapena berbera zen. Eta nik ulertzen nuen, zerbait idatzi behar nuela, nirea, jatetxe txinatar batean, ez da, internetez irakurri nuen, aldiretean zegoela, izena berezia zen, jakin nuen gainera oso gaizki jaten zela bertan, eta pentsatu nuen, ikertu eta gero, soilek insersoko alemanearen autobusak helduko zirela, beraz nik idatzi behar nuen, haientzat ez ezaguna zen norbaitek, zer egiten zuen ikustera etorriko ziren agurre batzuk. Eta unea gerturatzen ari zela, ni pentsatzen nuen azkeneko unean mezua bidaliko zidatela, besterako argide beren batekin, baina ez, Bellatinen mezu bat iritsi zitzaidan, Mario Bellatinena, bera egon zen, aste batzuk lehenago ni egin behar nuen horretan, eta jakinarazi zidan, bizia segururik gabe, bidaiatzen genuela, idazlei etzietela segurua ordaindu, eta gainera, berari ordenagailua lapurtu ziotela leku hartan. Orduan, imaginatu nuen, lapur sekzio bat egongo zela insersoan, neurriak hartu nituen, eta nik etxen esan nuen ni ez noa zertarako, gainera ez nuen ulertzen zer egingo nuenan, gero erabaki nuen, ordenagailua ez nuela eramango, eta hori zen aurre ikusita nuen bakarra, esan nuen kuaderno bat, bolaluma eta kito.
Eta horrelaxe joan nintzen, misteriorantz. Gaina kontra esankorra zen, ez da, benetako idazle bat, inoiz egiten ez duen zerbait egiten, ez da, jatetxe txinatar batean idaztea, ez da, nidakidanez behintzat. Nidakidana da, iritsi nintzela, jatetxera oso gaizki begiratu ninduten, eta dena ziren txinatarrak eta haien begiradarekin esaten zuten bat, hor beste idazle bat. 5 pasei egon ziren ni baino lehen eta oso oroitzapen txarra utzi ziela, eta begiratu nuenea batek mailan seinaleren bat utzi zidan, kartzelan uzten diren horietakoa bezalakoa, ez da, nik argi behideren bat behar nuen, hanengon eserita, insersoko emakume oso lodi bat etorri zitzaidan, eta oso pozik, zegoen bazekelako idazlean nintzela, besoetan aldu ninduen, writer, hoi egiten zuen, lurran utzi ninduen, gero desagertu zen, modun misteriotsuan, eta hortik aurrera ikusi nuen, aldirietan nengoela. Etzela inor pasako hortik ni ikustera. Denborak aurrera gina, 5 egun nituen, oraindik ez zuen alemanera hitz egiten, ingelesez ere ez zen inora agertzen, gonbidatu ninduenak ere ez, beraz, moldatu nintzen bakarrik, bezala. Bai ez da, hor konpon, ez da? Horixe esaten zuen, Txus Martinezek, ni obsesionatuta nengoen, berak esaten zuen artean horixe egin behar dela, ez da? Arte garaikidea ez baduzu lertzen, hor konpon. Zuzen moldatu beharko zara. Eta arima zintzo bat azaldu zenan, eta ihes egiteko laguntza eskaini zidan. Eta ihes egin nuen eskolan bezala. Inork ez ninduen ikusten, konturatu nintzen, ez zegoela seinaleztatuta, dokumentaren gertakizun bat, hor zegoela, ezinezkoa zen, inor zelatatzera joatea, ez da, ikustea zertan ari nintzenan, eta jatetxeari ere zioten eman horren berri, ez da, hori ere esan behar dago, ez da, jatetxea ez da nire eleberrian agertzen, geroago jakin nuen, ez nuen kontraturik sinatu, ez zuen kontraturik sinatu, jatetxearekin, eta ni jakin nuen, inoren baimenik gabe, maila betetzen ari ginela, eta horrexegatik, ez dela pozik gurekin. Horixe zen egoera. Introducís personas... Biok, pertsonak, errealak, ez errealak, aurkezten dituzue zuen liburuetan, eta hortik sortzen duzue zuen fikziozko mundua, baina nolabait badago pertsona errealen hori, ez? Eta Kristina Rosenbingek atzo aipatu zuen egin zuzen ere, nolabait erantzukizun badela, biziri dago norbaiti buruz idazten baduzu, gauza gerta daitezkela, ez? Zure nahiaren kasuan, zure amaren kasuan, liburua eskaintzen bat diozu, bukaeran, nola heltzen diozue horri, nola egiten duzue zuen eleberrietan jendeari buruz hitz egiten ari zaretenean? Eta pertsonaiak ez direnean, benetako pertsonak direnean. Nik esan behar dut, ez direla pertsona errealak, autofikzioa da susmopeko autobiografia. Egia ez da nire abia puntua, erakusketaren leloa berreskuratuz, inoiz ez erreala beti benetakoa, uste dut oso ongi laburtzen duela asmoa. Edozein artistak oinarri batzuk, eredu batzuk, hartzen ditu abia puntu gisa eta hortik aurrera sortzen du nik usteko banu, norbaiti buruzko egia kontatzen ari nahizela, uste dute nahiko naifa izango nintzela, nire ikuspegitik zerbait egiaren bat esan aldezaket inori buruz. Eta niretzat, barneko ikerketa bat da, esplorazio bat da, barneko amildegi horiena, eta hor ager daitezke, silueta batzuk, ezagut daitezkenak, eta niretzako badira siluetak, ez dira volumena duten irudiak, horregatik ez ditut inoiz, izenak erabiltzen, horregatik erabiltzen du lehenengo letra,
Eta saiatzen naiz egoera batetik egia emozional hori ateratzen, niri egia emozionalari buruz hitz egitea gustatzen zait, eta ez anekdotei buruz, edo beste pertsona ezagutgarria izan daiteken zerbait argitzea. Hori esan da, noski gauza batzuk errealitate sozial batekoa dira, eta jendeak hori errekonozitu dezake. Nik aspaldidanik islatu nahi nuen autismoaren errealitatea, bizi guztitik ezagutzen duen norbaiten ikuspegitik. Ni jaio naiz familia batean, zeinetan pertsona batek ezaugarri hori duen, eta ez dut inoiz erreferenterik aurkitu. Erreferente baliagarririk niretzat arrebana izen enean. Eta ez da fikzioan ere, ezintasuna ditu behar badiogu. Tira, ezin duak nolabait deno gara, ez da, ni ere lehenengoa gauza askotan. Baina esan dezagun, normalean ukatu egiten dela ezintasun hori. Gainken pentsatu egiten da pertsona hori ebiz Forrest Gump, ez da? Bada pertsona bat, izlotelka da bilena, ezindua da, baina gero badu sekolako gaitasun bat eta lorpen handiak egiten ditu. Eta nik islatu nahi nuena zen, hain zuzen ere, errealitate nabartuago bat, zeinetan hain zuzen ere, aipatzen da ezin hori falta dena. Eta horrek sortzen dituen arrakalak, familian, nola banatzen diren zaintzaren zamak, nola ez diren horiek aipatzen, batez ere, liburu honekin asmo bat nuen, eta horregatik egonda marko epiko hori, esparru epiko hori, horregatik aipatzen dut, esploratzaileen epika. Eta da, irakurleari esparru epiko hori agertzea, horri buelta ematea, eta epika etxe barrura eramatea. Etxe barruan daudelako benetan borroka epiko eta esanguratsuak norberarentzat eta familientzat. Eta zentzu horretan, omenaldi bat, egin nahi izan diet errealitate horiek bizitzen dituzten pertsonei. Gozotu gabe, gainkonpentsatu gabe, baizik eta bizitako errealitate batetik, nirea da ez da denena, baina agian ematen ditu arrasto batzuk horri buruz. Eta zentzu horretan, kontakizun horiek inspiratzen dituzten pertsonei dagokienez, beti da gauza konplexua, nire kasuan, adibidez, saiatzen naiz, kazetari onak bezala perspektiba oso ongi markatzen, zer ikus dezakez, zer ezin dut ikusi non nago, inoiz ez diot beste bati ahotsa ematen, eta inoiz ez diot inori ahotsa lapurtzen, beti jartzen du ni aurretik, hemen nago, hau da nire jarrera, pertsona horiek agertzen dira nire ikuseremuan, baina beti hori argi uzten dut. Hau autofikzioa da, ez da haien errealitatea, eta nik egia emozionalaren zati bat ikusi ezakedala argi utziz. Eta familia mailan zerbaitek uki badezake, beti erakutsi egiten diet argitaratu aurretik. Erakusketan ere, marrazki horietan, bazegoen familiaren problematika hori, edo konkistarekin hasten zen, gailur horiekin, garaipen horiekin. Bai, galdera interesgarria da, nire lan egiteko modua metaforatik abiatzen dena da. Irakurri dudanak uste dut oso ongi azaltzen duela nola hasi nintzen proiektuaren, intuizio batekin, metafora batek hartu egiten nau, eta ametsen bitartez agertzen da niretzat. Ametsak beti dira proiektuetan erabiltzen ditudan materialak, errealitatearen parte dira. Ametsak badira errealaren parte bat. Nire zati konsientea gainditzen duena, eta dirazten dena, ni hasi nintzen izotzarekin amesten, eta orduan pentsatu nuen serioski hartu behar nuela, mezu hori, eta hasi nintzen ikertzen izotza nola sortzen den, zer geratzen duen izotzezko paisaiak, eta horrela iritsi nintzen Endurance
ontziaren irudia ikusi arte. Eta hor, hasi nintzen esploratzaile polarren errelato horiek ikertzen. Eta nire asmoa etzen historio polarra berrez kontatzea, baizik eta hori nire momentu pertsonalarekin lotzea, ikasketak amaitu berri nenbilen, eta lan munduari aurre egin behar nion, krisialdi eta izozte ekonomiko baten garaian, eta horren ondorioz, nik benetan erreferente epiko bat behar nuen. Nolabait realitate horri aurre egin ahal izateko, ez duzu inolako aitortzarik, ez duzu diru sarrera egonkorrik, ez duzu inolako aukerarik aurrean, eta edo zerri eusten diozu. Eta nik kasu horretan metaforei eusten diet, metaforak indartsua dira, ate eta errealitateak zabaltzen dituztelako, eta ni behintzat hori egiaztatu dut, ez da begira non nagoen, metafora horreko naino ekarri nau. Beraz nik izotzaren metaforari eutsi diot, baina batez ere epika horri. 1920ko epika hori hartu eta hona ekarri nahi nuen. Itxasontziaren argazki hori 2012ra ekarri nahi nuen, ez da, orain aldira. Ziurgabetasun eta izozte une horretara, beraz nik banekien oso argi nuen ikuspegi estereostopiko batekin jokatzen nintzela, bi ikuspegi horiekin, alde batetik neska emakume bat, krisialdi garaian bizirauten saiatzen ulertzen nondi datorren, zer den, nor den, zer gertatzen denare familiarekin, eta aldi berean neska horrek irakurri egiten du, gizon epiko horiek egiten zutena, esploratzaile eta konkistatzaile horiek zer egiten zuten, epika hori bere egiteko eta bizirauteko. Bai, zure epika propioaren eraikuntza bat izan da, ez da, esaten duzun entzun da, bai. Bai, orain oso une antiepiko eta antieroiko batean agurtu dut asko nazkatuta gaudela borrokatzarekin eta nahiago dut dantza egin borrokatu baino. Pero estamos hartas y... Nik uste dut nazkatuta gaudela, borrokatzarekin, ez dira gauza asko aitortzen, zaintzarez, eta uste dut askok gozatu egin nahi dugula. Orain beste metafora batzutan nabil, baina une hartan metafora ark lagundu egin ziren. Hori izan zen Kafkak aipatzen duen izotz apurtzeko tresna gura. Muchos amigos tuyos... Enrique, zure kasuan idazle asko, zure lagun asko agertzen dira, ezta? Bai, Peter Hanke pentsatzen ari nintzen. Ezakit ze urtetan irakurri nuen karta breve para un largo adiós. Eta une hartan, narratibaren baitan egiten zenari dagokionez hori oso urrundua zegoen, eta irakurle gisa oso deigarria iruditu zitzaidan, doinu edo tonu moderno hori Hankeren aldetik. Eta harritu ninduen, nola kontatzen duen, neska lagunak utzi duen mutil bat dela, gizon bat, nola bilen Estatu Batuetan, bueltaka, azkenean elkartzen dira, eta John Forki bisitaldi bat egiten diote. Eta niretzat hori deigarria izan zen, ez da, bizirik eta garaikidea zen norbait agertzea. Eta John Fordek azaltzen zien, zer zen epika, ez da? Zer zen Estatu Batuarra izatea, adibidez. Eta niretzat hori oso deigarria izan zen, azkenean ere pertsonaia benetakoa agertzen zelako, eta hortik gauza asko sortu ziren niretzat beharrezkoa izan zen, eta horrek askatasuna eman zidan, hain zuzen ere, Lejos de Veracruzeko pertsonaia horrek ematen zuena ezagutzeko, Jalapa eta Veracruzen artean, eta lehenengoz egin nuen pertsonaia erreal bat fikziozko pertsonaia. Gero, kasu askoetan, errepikatu egiten nuen formula hori, baina fikziozko pertsonaien formulara egokituz. Gero 30 bat pertsonek hartu didate mendekua
ezin izan du zenbatu, baina 30 bat liburutan agertzen naiz pertsonaia bezala. Eta egia esan ez naiz identifikatzen hor agertzen den ezarrekin. Batzuek uste dute haserretu egin naizela, baina ez dut ikusten nire burua hor. Eta uste dut hain zuzen ere hori gertatzen dela, ezta? Sortzen duzunean fikzioaren eta realitatearen arteko pertsonai bat. Nik uste ez naizela ezerren arduraduna. Zuk uste duzu jendearen arazoa dela, ondo edo gaizki hartzea, uste dute dena dela ikuspegi kontua, ezta? Hor bai, dena jartzen duzu, ez? Baina ez da izan nire gauza, ezta? Ez du denborarik galduko honetan. Bai, nire ustez kontrako proposamena ere egin zizuten, ezta? Artista ospetsu horrek eskatu zizun kontakizun bat, narrazio bat, eta eramaten zintuen ipuina zen bezala, errealitatean aztertzera fikziotik errealitatera igaroko zen, eta hor pentsatzen dut erantzunkizun bat dagoela, zu pertsonai gisa nahi duzun egin dezakezu, baina pertsonaia pertsonarekin nahazten bada, ez da? Bai, niri pertsona ezagun batek deitu zidan, eta esan zidan, Sofikale jakin nahi du, bazaituen deitu, eta nidura urte batzuk, Bartzelonan ikusi nuen, berari buruz egin zen erakusketa batean, oraindik bera etzen ezaguna, eta kazetari gisa, berri eman behar izan nuen. Eta berako hor, los ciegos que opinan sobre la belleza jarri zituen ikusgai, ni dakidala hori izan zen, Bartzelonan egin zuen lehenengo erakusketa, itzela zen. Eta ikusi nuen Sofikal txoko batean zegoela, kazetari oso ezagun batekin. Nire horreko belaunaldi batekoa zen, ezaguna zen oso astuna zelako. Eta esaten ari zen, ospa hemendik, botatzen ari zen gizon hura. Eta ni Sofikalen gana gerturatu behar nintzen, galdera pare bat egiteko, nire lana justifikatzeko, hori ikusita beste kazetaria nola zegoen, erabaki nuen buelta matea eta ospa egitea, ez da? Joan nintzenean, haren begirada bizkarrean antzeman nuen, eta urte asko pasa ziren dei hori jaso nuen arte. Beraz, ni harrituta geratu nintzen, aukera horren aurrean nitxundituta geratu nintzen, bere lana ezagutzen nuen, baietz esan nuen, deitu zian handi gutxira, eta berak esan zian, ikusi nahi zaitut. Eta hori bat zetorren ere atzetik ikusi izan horrekin, ez da? Bizkarretek ikusi izan horrekin. Nik esan nion zu Parixen zauden, ni Bartzelonan eta esan zian, tira Parixera joaten zarenean elkar ikusiko dugu. Eta nahi jakin behar nuen, zer gertatzen zen, eta esan nuen torren astean, noa Parixera. Oso interesgarria iruditu zitzaian, bera ni ikusteko gogoa izatea, beraz, erabaki nuen joatea. Hortik aurrera, Café Le Fleurren elkartu ginen, eta oso zaila izan zen niretzat hitzordu horretarako prestatzea, oso beldurtu duta nengoen. Eta Café Bonaparten bitxorrot hartu nituen azkar-azkar Far Westen manengo bezala. Lain liburuendan gelditu nintzen lehioan. Nire liburu bat zegoela ikusi nuen gainera, beraz hortxego nintzen geldi begiratzen, gizoma gerturatu zitzaidan, eta esan zian Alkoholikos Anonimosekoa naiz. Txartel bat erakutsi zidan, eta bai hangoa zen. Eta orduan pentsatu nuen hori Sofikalek prestatua zela. Harengandik oso gertu nengoelako. Eta esan nion tira alkoholikoa bai, baina anonimoa ez. Hemenago erakusleioan, baina ikusi nuen ez zuela erreakzionatzen. Eta nik nire bidetik jarraitu nuen. Café Le Fleurren sartu nintzen, eta birakari hartan, eta ikusi nien Sofikal iserita zegoela.
nitxun dituta, tuntundun horrela egin nion, ez da, urrunantik agurtu nuen. Berak buelta eman zuen eta esan zuen, baina ze melo dao. Jarraitu nuen eta arekin eseri nintzen. Eta orduan, ia elkarra agurtu eta hitzek esan gabe, bere plana eman zidan. Nik Petronio eta esklaboa aipatzen nituen liburuaren zati bat aipatu zidan. Esklaboak historia kontatzen zizkion Petroniori, Petroniok idatzi egiten zituen, eta bidaz imaginazia zen dago, gero erabaki zuten kontatutako bizitzak biziko zituztela, ies egin zuten gortetik eta idatzi zutena bizitzera joan ziren eta esan zian. Idatzi zer den nire bizitza datorren urte erdian, eta zuk esatia zuen guztia egingo dut, zutik jarri zen eta esan zian dena akabatzea izan ezik. Eta berriro eseri zen. Sentitu nuen tabernan zuena begira genituela, eta hortik elkarrizketan jarraitu genuen, nik uste nuen kameraren bat zegoela ezkutatuta. Esan zian, bere ama hiltzar zegoela, eta horrexegatik bera, horren mende egongo zela pixka bat, eta hori ez dela arazo bakarra, baina egingo zuela nik idazten niona. Bartzelonara itzuli nintzen, eta sentitu nuen bazegoela, hasi zen eleberri bat. Eta hasiera hori benetan eskertu behar diot berari, ideia bikaina, eta benetan kontanezakeen zerbait, benetan gertatu zitzaidana, ez da? Baina noski, Sofika Mendez egon oso bat idatzi nion, Un viaje en las Azores, etxe abandonatu batean, nik susmoa nuen, Mamboren bat zegoela, eta uste nuen Mamori ni neun nintzela, eta Azoretan egin behar zuen guztia, idatzi nion atea jo arte, eta Mamuari argazkia ateara arte, niri atera arte, nik ez nion esan nintzela, eta seguru nengoen nire Mamuaren argazkiarekin itzuliko zela. Deitu ninduen Paristik galdetzeko, Azoreak non zauden, eta gero dena atzeratzen hasi zen. Parisko festa batean esan ziaten hori proposatuta zutela. Beste idazle batzuk nire antzekoak ziren, denak auskorrak, gizon nahiko auskorrak. Bazirudien haiekin engainatu ninduela. Ez nintzen lehenengoa. Baina ni jarraitu nuen nire planarekin, batzuetan idazten dion, galdetzeko ea joango zen, Azoretara. Eta batean Parisiko irudi oso bitxi batekin erantzun ninduen, ez etorren kontura, eta ni Pamiesei bidali nion eta esan nion, aizu, begira zertan ari den Sofi. Baina arazoa ez da Pamiesi bidali, arazoa da ez niola Pamiesi bidali, kalei bidali nion. Eta nigo nintzen hilabete kezkatuta, eta hilabete geroago berak esan zian Parisera zazenean deitu. Eta hemen datorra maiera, historioa luzegia delako, Parisera joan nintzenean, lehenengo topaketa eta lau hilabete geroago deitu nion, zoragarri zegoen, eta esan zian arratsaldean elkar gaitezke goizean 11, arratsaldean ikusiko zaitut. Eta pentsatu nahi ezu, abizugarria da, esan ditan 11 dela, eta ez dut ulertzen itxaron nuen hotelean, eta bai egia da 11 zela. Eta kamera bat zekarren, amaren eriotza grabatu zuen, eta osartu ginen lurralde nasi batean. Nik gero ezin izan nuen idatzi 5 hilabetez, akabatu egin zuen nire baitan zegoen idazlea. Eta nik sentitu nuen hortik ihes egin behar nuela. Hilabete geroago kolapso fisiko bat izan nuen, larria, eta horrek salbatu ninduen historio honetatik. Alde positibo hori izan zuen, berriro agertu nintzenean, bizitzara itzuli nintzenean beste pertsona nintzen, Sofik deitu zidan, eta berriro galdetu zidan, Azoreak non daude?
Eta esan nion, begira, dagoeneko ez du aixola, berdin zait orain. Hori da esperientzia, 6-7 hilabete izan ziren, eta berak egin ninduen idazle akitu bat. Beraz zure pertsonaia izan nahi zuen, eta zu izan zinen azkenaren pertsonaia, ez da? Bai, baina hori berarentzat ez zen arazo bat. Porque ella no lo pidió izena du liburuak, ez da? Bai, idatzi nuen, baina gero dena asmatu barri izan nuen, ez da? Inorketzian sinetxeko, sofikale deitu ziala, beraz, pixkat aldatu nuen orain arteko tatuan egitazkoa da. Baina liburuan, sinetzi ezadaten, historio batzuekin nahaztu egiten nuen, eta horrela nik lortzen nuen, lagun batzuen bitartez, zerbait eskatzea. Eta horrela kontatzen dut, nola izan dudan aukera, historio zoragarri bat edukitzeko eskuartan, baina nola azkenean ez duen idazten. Arte garaikideari buruz ari garela, Alicia zu artista gisa hasi zinen arte ederrak ikasten. Noiz sortu zen aukera hori, kombinatoria hori egiteko, arte bisualaren eta hitzen artearen artean. Bai, nik idazle izan nuen, artista izan aurretik. Baina zuen bat ere argi ikusten, nire nahiko rebelde izan nintzen, nera bezaroan, eta artekoak ziren nirekin lotura gehien zuten irakasla prozesu naturala, arte ederretara joatea izan zen, filologiak ez zitzaidan zitzaizkian erakargarriak eruditzen, eta arte ederrak ikastea bazen zure jatetxe txinatarreko historia bezala, baina txinatarri gabe, ez da, maila eta hor konpon zure proiektuarekin. Han ikasi nuen epika, barneko epika, ez da, nola egon mai horretan, nola amaitu proiektuak, ez ere zatik, asko ikasi nuen ere liburtegian, ikaskideekin, irakasle batzuekin, baina zerbait falta zitzaidan, ordena, ideietan, eta abar, eta teoria literaria izanako ikasketa berria sortu ziren, Jordi Jobet izan zen bultzatzaileetako bat, sortzaileetako bat. ¿no? Sino que era literatura. Eta ez zen literatura nazionaletan oinarritzen, literatura zen, literatura konparatua, unibertsala, bai. Bai, mendebaldeko literatura. Eta horrela hasi nintzen horretan, eta berriz konektatu nuen nire barruan oso sakona zen zerbaitekin. Irudia baino sakonago zen horretan. Eta nire galdetzen didate, zer zara artista edo idazlea? Eta nik esaten dien, nik proiektuka egiten dut lana. Metafora dator, eta nik alde guztietatik era esaten diet. Elurra dator, alderdi zientifikoa, aurkitzen doan literatura, irudia aztertuko ditut, dena xiekatu egingo dut, eta orduan jakingo dut zer gertatzen den horrekin, zergatik deitzen didan. Normalean horrek adierazten dit, nik gainditu barreko muga bat, nik ez dut idazten dakidanari buruz, edo nik sortu nahi duan fikzio bati buruz, baizik eta ez dakidan hori jakiteko. Nik zerkatu behar dudan muga hori zerkatzeko. Eta hori irudietatik eta hitzetatik abiatuta sortzen da. Idazketa bada azkenean autoezagutza prozesu bat, ez da, bai hori da. Zure kasuan, Enrique? Nik irakurri egiten dut, interesatzen zaidan zerbait, gero idazteko ez daki gauza bere den, baina badan nolabait investigatzea, ez da, eta sartzea peluzean eragingo didaten lurraldeetan sartzea. Oda, ez du denbora galdu nahi soilik irakurtzen, gaizki dago esatea, baina horrela da. Nik normalean irakurri egiten dut eta beti esaten dut zerbaitetarako balio dezan. Ez gauza erabilgarri baterako, baina bai nire burua ezagutzeko, eta bai ongi dago hori da literatura, ez da? Bai, horregatik. Zaitzen ez oso askatasun handia edukitzen liburak aukeratzeko orduan.
eta esaten duzu zure eleberria batera berri dena, badela literarioena, ez da, ez dut irakurri oraindik, baina hor baituzu testu eta aipu eta referentzia gehien, ez da? Literaturari buruz, bai. Eta gero ez da antzematen, ez da, karga narratibo handia duelako bada narratiba metaliterarioa. Eta uste dut ez dutela esango metaliterarioa denik narratibak estaltzen duelako. Uste dut bi gauzak ongi lotu direla. Bai, arte kontemporaneoari buruz, garaikideari buruz, galdetu nahi nizun, ziurrenik zuzerelako arte garaikidera modu errealenean gerturatu den idazlea, ez da? Modu batean, zeinetan jarrera baikorragoa zenuen, aurre hitze gutxiago, bai, gainera, hemen gauzek horrela funtzionatzen dute, ez? Askok esaten dute, arte garaikideak ez duela ez balio, tira, dena ez da horrela, ez da? Joan den mende hasierako artea ikusten nuenean ere, iruditzen zitzaidan, akulua orain sentitzen duena bezalakoa izan daitekela. Eta mespretxatzea, garaikidea den hori, ez zait inoiz gustatu eta uste dut literaturaren mundua, industria oso estankatuta dagoela, ez dagoela esperimentuekiko irekita, baina batez ere, esperimentuarekiko irekita, eta McCarthyk esaten zuen, joan den mendeko 20. hamarkada hori, modernismoa, Joyce, literatura mota arriskatu hori, gaur egun arte garaipidean gertatzen dela literaturan baina gehiago, liburuaren industriaren ondorioz. Eta batez ere beldurrez, ez da, jendeak agian ez aurkitzen zerbait ezaguna, ez delako joango. Eta titulu hau ere oso interesgarria iruditu zait, ez da? Amildegiarena, eta beti ere hanka bat mantenduta literaturan, bai, honekin lotuta, nire ustez artista bisual garaikideak ez direla ongi azaldu, ikusleria orokorrera, baina nik esango nuke abanguardiako investigatzailea direla kulturaren esparruan. Zu jakin nahi baduzu zer ari den gertatzen, zer diren ideia berriak, ez dakit izaera bisuala azkarrago horrengatik, edo zergaitik, baina beti arte garaikidearen bitartez heltzen dira aurrena, kritikak jasoko dituzten lehenengoa dira, eta hori hain zuzen gertatzen da eta ikusten duzu literaturan 30 urteko atzerapen bat dagoela. Erreferentzietan ere, agian ere alderdi teknikoarengatik berarengatik, ez da? Eta esanpleatua lehenengo orduan sartzen da, ez da? Maila teknologikoan eta hipertextualean ere. Eta hor badago muga bat, eta beti ari dira mugak hausten. Eta mugak hautsi egin behar dira, ezin duzu artista bat eduki, zeinak esaten duen monet interesatzen zait, eta berak bezala lan egiten du, ez horrek ez du zentzurik. Badago erreala denarekiko konpromiso bat, baina horrekin, orainaldiaren osagai bat izan nahi dut, bide bat zabaltzeko. Eta iruditzen zait, adi egon nahi badugu, gertatzen ari denari, artistei arreta eskaini behar diegula. Bai, El hermano de hielo eta Caselen liburu horretan ere, uste dut asko hobeto ulertu direla ingeleseko itzulpenak. Adibidez, gogoratzen du Ridimeidaren literaturari buruzko artikulu bat,
Aliziak egiten duen nasketa hori intimitatearen, izotzaren, historiaren artean, badira bi elementu itxuraz behintzat, antzekoak ez direna, Kubrickek hori egiten du. Kubrickek, barkatu, espazio ontziak eta Strauss entzuten denean Velázquez eta etorkizuna lotzea ere, beraz, aukera bada, ezta? Gaur Bacon eta Giacometiren kombinazioa entzun dut. Eta askotan, bi artista, bi ideia, bi kontzeptu oso desberdin lotzen dira. Eta bombak dira, alderdi kontzeptualari dagokionez, ezta? Eta horri buruz, ere idatzi da, literatura mota honi buruz, ingelesez, eta nik ez dut ikusi horrelakorik gure hizkuntzetan, uste dut ez dutela ulertu, ezta? Hori guztia ez dute ikusi. Iruditzen zait tradizionala den horretan lotuta gaudela, eta gainera defendatu egiten dela. Bai, eta industria zinematografikoa ere, antzeko, ezta? Errepresentazio errealistan ainguratuta daude. Flaubertek hor kanon bat ezarri zuen, eta aipatzen du narratibako konstruktu absolutu horretaz, eta hori gertatzen da, eta espero da hori gertatzen jarraitzea. Ezakien lekuestak ere kexa berdina agertzen zuen, berak lan egiten du muntaketa dialogikoarekin, historia bikoitzekin, eta esaten ziren, sekulako atxekabeak hartzen zituela industria tradizionalean. Eta zinema esperimentala eta proposamen berriak horrexegatik ari dira museorantz mugitzen, dantzarekin gertatzen den bezala, museoek hain zuzen ere eskaintzen dituztelako bestela mugatuta dauden aukerak. Uste dute industriak ez duela baloratzen ikusleen gaitasun kritiko hori. Nolabait badirudi mespretxatu egiten dela irakurlearen gaitasuna. Eta dantza eta performance emanaldiak ikustera joaten direnean, musika ikustera, badirudi errezeptibitate maila handiago dela, baina literaturan kanone errealista bat espero dugu, ezta? Bai, Coppolak ere artikulu oso on bat idatzi zuen, eta esaten zuen zinemaren aitzindariek sekulako pasioa sentitzen zutela zinemarekiko, eta hori Hollywood horretan galdu egin zela, era bat, ziren kulturaren funtzionarioak, monotonia batean lan egiten zutela, nola bait, ezta? Eta zentzu horretan hori guztiz funtseskoa da denetarako, ezta? Pasioak urrundu egiten gaitu literatura horretatik, ezta? Tabaresekin topatu nintzen, duela gutxi, Kosmopolis jaialdian, Seilis aipatzen zuen, literatura kalera eramaten duen artista bada, literalki, kalera eramaten du, eta hori oso zaila da, Bosteun pertsona erakusketa bat antolatu zuen Perun, amildegiaren esploratzaileak ziren, Lima kanpoko aingira batera joan ziren, eta saiatu ziren aldatzen, eta lortu zuten, 2 zentimetrotan modifikatzen, ilargia, ez da? Mendiak mugitu zituzten, ez da? Ze tontakeria. Baina, Francis Seilisek esaten zuen, horrelako mugimenduak, tontakeria baldin badira ere, 2 zentimetro horiek egiten dutela, sentitzen dela, oraindik zerbait egin dezakegula. Eta hori funtseskoa da.
Zuk aipatu duzun Jordik berak ere hitz egiten du Kafkari buruz, Kafkaren txipenari buruz, ez zuen aldaketarik espero mundu honentzat, eta badirudi egokitu egin garela horretara, ez da? Esaten du tira, horrela bada zer egingo dugu, ez da? Berez, 2 zentimetro horiek gakoa dira akulu bat sortzeko eta aurrera egin ahal izateko, ez da? Eta uste dut hor literaturak ere lotura handia duela, eta Francis Alice dagokionez eta beste hainbat artisti dagokionez, esango nuke artista garaikideak badirela narratiba emantzipaileen sortzaile handiak. Benetakoa den eremura zerbait eramateko borondatea dute, ezta? Eta hori niri liluragarria iruditzen zen, eta haien planteamendu hutsak narratiba bat sortzen du, hau egingo dut, ezta? Hori egingo dut, duna bat mugitu ezatela, ez ilargia lehen esan duen bezala barkatu, duna bat mugitu ezatela 2 zentimetro, ezta? Bai, eta badago jendea oso ondo idazten duela, baina besteen bizitza ondatzeko, ezta? Hori ere esan beharra dago. Zegoen idazle bat, idazten ez zuena ere, eta jendeak uste zuena zela idazlerik onena, eta berak ez zuen idazten, gehiagin zekielako, eta orduan elkartu egiten zuen, Torinoko jendea, elkarren artean ezkon zitezen, behartzen zituen ezkontzera, aztertzen zituen ezkontzak, eta idazten zuen horri buruz. Begira ez, kontuan nahiko gaizki ateratzen zen, ez da? Bai, aipu bat berreskuratu nahiko nuke, kultura izugarri trivializatu zen, baina bazegoen kutsu du Jean-Pierre romantiko bat, intelektualei, diskurtso teorikoei, espekulazioen dotoretasuna maite zuten interesgarria gertatzen zitzaien. Bai, niretzat kasaren zerbait erakargara ikusi nuen, niri aktiboa, kulturala, baina 15 egun uda bat irauten zuen, jende artearen arabera mugitzen zen. Beraz gauza harrigarriak sortzen dira, ez ditugu horrelako hiriak, ez da? Dena interes horien arabera mugitzen den hiririk, ez dugu. Bai, Kasaleko dokumentan, ez, horre ibilbide batzu zauden, ez da? Bai, horre ikusia nuen idaztea. Bazegoen obra bat, masakratu egin zutena, gure herrialdean. Ez dut gogoratzen izena, el impulso de zerbait zen, ez? Aire korronte bat zen, nik ez nuen nahi aire korronte bat izatea, nik uste nuen, ez nuen uste aire korronte bat, ez nekien obra bat zela, uste nuen lehioak irekita zela, bai, kasi nuen egin zuten ura. Nik ikusten nuen, airea zegoela, baina zion arretarik eskaini, gelak altzerik gabe zoden, dena esagertuta zegoen, eta xaflatxo batek paretean zioen el soplo vital, edo horrelako zerbait. Norbaitek aire korrontea sinatu zuen. Bueno, Yves Kleinek ere Parisko airea botilaratu zuen, ez da? Hori hurrengo urratsa da, ez da? Eta gero ikusita, zein reakzio egon ziren, ikusi nuen bulkada eleberri bat idazteko. Ez nintzen saiatu, hori ulertzen baizik eta aire korronte horrekin bat egiten, idazteko eta mugitzen hasteko. Bai, zuk bisitatzen dituzun obratako asko asmatutakoa dira, ezta? Bai, soilik 3 gehitu nituen narrazioaren funtzionaltasunerako. Isekak inprimatzeko makina bat asmatu nuen. Zigorra, marraztera behartu nindutela. Bai, beste aipu labur bat, eta horrekin amaituko dugu eta galderetarako txanda. Zure liburuan, esaten du, arte fakultatea, espezie bitxien, terrario bada irakasleak noiz behin agertzen dira, filosofia eta artean historiaren liburutegiak badira,
martziarren kolonia baten tenpluak. Horrela zen ez da? Bai, horrela. Bazegoen lur eremu bat, hor unibertsitateko eta hiriko prestigioko eremuetatik kanpo. Bai, arkitekturaren atzean dago, arte ederrena ez da, argi daukazu diagonala, ekonomikas, arkitektura, eta gero hiriak izena galtzen duen lekuan, dago arte ederren fakultatea. Eta genituen zuen emakume transexual horiek, eta inolako ironiarik gabe esaten dut, plazerra zen jende interesgarria genuela. Camp del Barça ondoan zegoen, haiek sartzen ziren, tabernan eta gurekin hizketan eta goten ziren modu naturalean. Eta leku hartan, nik behintzat ez nuen etorkizuna oso argi ikusten, baina leku liminal hori, prestakuntzari dagokionez, geografiari dagokionez, uste dute jartzen zintuela imaginatzen ezakeen leku baten. Niretzat tenpluak izan ziren liburutegia, benetan salbazio lekuak izan ziren zentu guztietan, ikasle pixu zalantzati horietako batean bizi zarenean aldireetan, berogailua duen liburutegi bat izatea beti datorrongi. Beraz, benetan salbazio lekuak izan ziren niretzat. Orain jendeari emango diogu txanda, galderarik egin nahi baduzue, orain da unea. ¿Tenéis alguna pregunta? ¿Sí? ¿No? No, sí. ¿Sí? Sí. Vale, yo tengo dos preguntas, una para cada uno. Bi galdera ditut, bana. Alicia, esan duzu museoan beste praktikak sartzen direla. Nik ez ditut horrela ikusten museoak. Zer ikusten duzu hain desberdin museoen industrian eta zinemaren edo liburuen industrian. Eta Enrique, arteari dagokionez eta izan duzun harremanari dagokionez, artearen sistemarekin izan duzun harremanari dagokionez, iruditzen zait inspiratzailea dela, baina ez altzaiztu iruditu gaizki tratatu zaituztela. Tratu txarra egon dela, ez da? Kontatu izkiguzun bi gauzak, ez? Badirudi tratu txarra dela, gonbidapen arraro bat egite dizute, han uzten zaituzte jatetxe batean, eta bestea, bate gauza bat eskatzen dizu, baina gero ez du nahi egitea, ez? Badirudi harremana egiteko modua, gonbidatzen duenaren aldetik, tratu txarrakoa izan dela, ez da? Eta gero hortek inspirazioa sor daiteke, baina gainditu nuen, gainditu nuen. Dominik González zer ezagutu nuen, eta erreskatatu ninduen horretaz guztiak. Marin Bazelektiko liburua guztiz baikorra da, ez da? Eta azkenean gauza batek bestea dakar, ez? Dominik eta Sofi oso ezberdinak ziren, ez da? Oso harreman ona nuen Dominikekin, lan egin dugu elkarrekin. Eta jakin berri dut, ari buruz, idatzi duen liburua opera bat izango dela Parisen. Eta orain, El hermano de hielo irakurtzen ari da. Eskerrik asko. Nik ez dute amaiera hon bat, bilatzen filmarentza, baina esango nuke ondo dijoala. Zure galderari erantzunez, uste dut hor terminologia kontu bat dagoela, museoa ez da industria bat. Literatura, industria editoriala gauza bat da, industria eta literaturarena, zinemarena dira jendearen gana heltzeko bidea, ez da? Museoa kaso gehienetan, azpiegitura publiko kultural bat, beraz abia puntua desberdina da. Ikuslea, irakurlea beste modu batera ulertzen dira edo bisitaria, ez da?
irakurle bisitaria bezeroa da kasu batean, eta beste kasuan zerbitzu publiko bat da, ez da? Beraz horre ere, desberdina da, abia puntua. Hori esan da, eta ikusita nola pentsatzen duten, arte zentroetan, museoetan, ulertzen da bisitaria badela erronkak behar dituen norbait, ez konplazentzia bat behar duen norbait. Eta uste dut horrek aldaketa batera egiten duela, eta nik ez dut esaten utopia dela museo eta industria horretatik atera behar garenik, ez diot hori. Baina esparru hori, industria edo ez industria, horrek dagoeneko aldaketak eragiten ditu. Eta iruditzen zait badoela gauza batzuk soilik ongi egin daitezkenak liburuaren esparruan. Eta adibidez, liburuan niretzat izan da ihes egiteko esparru bat, artetik ihes egin dut ara, gauza batzuk ez dinituelako egin erakusketa batean, eta horietako bat da komunikazio intimoa liburu batekin gertatzen dena. Niretzat idaztea ez da erakusketa bat egitea bezala, ez da? Gaztelaniaz begira etza nola den exponer, ez da? Niretzat liburu bat bada sekretu bat kontatzea bezala. Idaztea ez da gure burua agertzeko, ez da ikusgai jartzeko, lehen Enrikerekin hitz egiten egonez, eta esan dugu guztiz kontrakoa. Un diálogo muy especial, muy... Liburua bada solas berezi bat, intimoa, irakurriko zaituen norbaitekin duzuna, testua diferituan egiten da, eta hor zerbait berezia sortzen da, ez da? Dola 2000 urte hilden norbait irakurri ahal izatea, jakitea testu hori egin duela eta iruditu zaiola gerorako usteko modukoa zela, ez da? Liburuak baduz zerbait, komunikazio modu bat, gizabanakotik gizabanakora dena, eta hori ez da lortzen erakusketa batean adibidez. Beraz, uste dut gauza bakoitzak duela bere zera hori, eta bai, ongi dago ikustean non zauden, ikusteko ea zure mezuan non ibiliko den hobeto. Bai, ez dut zertan konpartimentorik egon, ez da? Ez dut zertan soilik gauza bakarrean aritu, hori medikuek egiten dute, ez da? Bakoitzak gorputzaren atal bat du. Eta bionboekin, gauza bera ez, fikzioa hitz egiten ari gara, nik esaten dut bionboek lekoa banatzen dituztela, baina benetan espazio bakarra dagoela, ez? Nire ustez artea eta literaturaren kasuan hori gertatzen da, ez da? Bionboa batira. Bionborrek ez du zentzu handirik. Ez zaude konpartimentu estanko batean. Ongi, galdera gehiagoz badago, mila esker etortzagatik gogorarazi nahi dizuet orain goiko solairuan, gutun zuriarentzat gordetako leku horretan, sinatzen arituko direla, bi idazleak, mila esker berriro ere.